Kaixo eta ongietorriak Euspodcast Playren saio berri batera. Saio honetan, bideojokoen podcast munduan berebiziko garrantzia duen genero bati buruz hitz egingo dizuegu. Analisia edo reviewa, baina lehenik eta behin, bideojokoen analisia zer den labur azalduko dizuegu. Analisia, bideojoko bat osatzen duten atalak ikuspuntu kritiko batetik baloratzen dituen pieza da. Tradizionalki, bideojokoen kazetaritza idatzian oso landua eta kutxuna den generoa izan da. Eta gaur egun, bideojokoen podcastgintzaren munduan ere oso mamitsua den generoa dugu. Gainera, ikusiko dugunez, podcast formatuan analisi bat prestatzea eta lokutatzea oso divertigarria da. Beraz, has gaitezen. Esan dugun bezala, analisiaren mamia bideojoko batek osatzen duten alderdi guztiak analizatzean datza. Beraz, ezertan hasi aurretik, idatziz zenbait gako jaso beharko ditugu. Lehenik eta behin, analizatu nahi dugun bideojokoa aukeratu behar dugu. Bideojoko aukeratzeko momentuan, oro har argitaratu berri den bideojoko garrantzitsu edo handi bat aukeratzen dute podcast sortzaileek. Esate baterako, Nintendok Zelda saga entzutetsuaren bideojoko berri bat argitaratzen badu, horri buruzko analisia egin dezakegu. Izan ere, bideojokoa zenbat eta entzunagoa izan, orduan eta aukera gehiago izango ditugu entzuleak erakartzeko. Hala eta guztiz ere, gomendio txiki bat eman nahi dizuegu. Ez soilik atera berri diren bideojokoi buruzko analisiak egin. Izan ere, gu bezala beste hainbat podcast, streamer eta bideo sortzaile egongo dira gauza bera egingo dutenak. Noski, horrekin ez dugu esan nahi, soilik bideojoko ez ezagunei buruzko analisiak egin behar ditugunik. Baina oso ospetsuak diren bideojokoen analisiak ez ezagunagoak diren beste bideojokoekin tartekatzea oso interesgarria izan daiteke gainontzeko podcast sortzaileen gandik bereizteko. Adibidez, demagun Devil May Cry akziozko bideojoko sagaren ale berri bat argitaratzen dela. Azken ale horren analisia egin dezakegu noski, baina originalagoak izan nahi badugu, sagari hasiera eman zion lehen bideojokoaren analisia ere egin dezakegu. Hau da, 2001 urtean kaleratutako lehen Devil May Cry jokoarena. Ziur inor baino originalagoa izango garela. Zure lehen analisia baldin bada, gomendatzen dizugu gustuko duzun eta gutxi gorabehera ezagutzen duzun bideojoko bati buruzko review bat prestatzea. Horrek, asko lagunduko dizu, gerora egingo dituzun beste bideojoko batzuei buruzko analisiak prestatzeko. Behin analisirako bideojoko hautatu ostean, hurrengo urratsari ekingo diogu. Eta zein da ba bigarren urratsa? Bada, hautatu dugun bideojokora jolastea, noski. Hala ere, bideojokora jolasta aurretik, gure podcastean bideojokoaren analisia egiterako orduan baloratuko ditugun alderdiekin taula bat egingo dugu eta hori betetzen joango gara jolasten goazen heinean. Analisi bat egiterako orduan, hauek dira oro har kontuan hartu behar ditugun 3 atalak. Bideojokoaren grafikoak, bideojokoaren musika eta soinu efektuak, eta bideojokoaren jostagarritasuna. Taula hasiera batean oso modu eskematikoan beteko dugu. Adibidez, musikari buruz hitz egiten ari garenean, esaldi motzak eta zehatzak erabiliko ditugu. Ondoren, podcasta grabatzen dugunean ideia horietatik abiatzeko. Behin jokoa zenbait orduz jolastu dugunean eta gure taula analisia egiteko atal garrantzitsuenez bete dugunean, gure podcasta grabatzen has gaitezke. Gure podcast analisia grabatzerako orduan, lehenik eta behin analisia zuzenean edo grabatua izango den erabakiko dugu. Eta baita gure analisiaren luzera ere. Podcasta grabatzen badugu, ondoren editatzeko aukera izango genuke. Hala ere, analisia 15 minututik gorakoa baldin bada, gomendatzen dizugu podcasta zuzeneko faltsu bat bezala grabatzea, eta postprodukzioan ahalik eta denbora gutxien igarotzea. Bestela, edizio lana oso luzea eta nekagarria izateko arriskua dugu. Aldiz, bideo podcasta egitea erabakitzen badugu, behin grabatuta postprodukzio eta edizio lana ia ezinbestekoa dela uste dugu. Izan ere, hitz egiten gauden bitartean bideojokoaren irudiak eta bideoak tartekatzea ahalbidetzen digu, eta analisi bat egiten ari garenean hori oso garrantzitsua da. Esate baterako, Devil May Cry bideojokoaren grafikoak oso zainduak eta koloretsuak direla esaten dugun bitartean, hori irudikatzeko bideojokoaren bideo bat jar dezakegu. Eta gogoratu, podcast bat egiten dugunean ezinbestekoa da gure ahotsaren bidez bideojokoak sorrarazizkigun sentsazioak modu egoki eta argi batean helaraztea. Izan ere, prentsa idatzian instant batean nahi dugun esaldia berrirakurtzeko aukera dugu. Baina zuzeneko podcastean gure entzuleak ez du hori egiteko aukerarik.
Hala ere, podcasta edo bideopodcasta egin, analisian oso argi izan behar ditugu analizatuko ditugun atalen ordena eta bakoitzan esan behar duguna. Era berean, entzulek oso gustuko dute analizatu dugun bideojokoaren atal bakoitzari batetik 10 arteko kalifikazioa jartzea. Kalifikazio hauek oraindik gehiago nabarmendu ditzakegu bideopodcasta sortzen badugu. Pantailan kalifikazio hori letra handiz idatz dezakegulako gure entzule eta ikusleak epatatzeko. Eta azkenik, bideojokoaren grafikoak jostagarritasuna eta soinua ebaluatzeaz gain, ez dugu ahaztu behar atal guztiak laburbiltzen dituen ondorio pertsonal bat eman behar dugula. Izan ere, analisian entzuleek gure inpresio pertsonalak ere entzun nahi dituzte, eta ez soilik bideojokoaren analisi objektiboa. Azken batean, podcastgintzan esatariaren iritzi pertsonal eta arrazoituek bere biziko garrantzia dute, entzulengan enpatia sortzeko eta gurekin identifikatzeko. Eta honekin, bukaera ematen diogu podcast bidezko analisi edo reviewaren saioari. Espero dugu emandako argibideak eta gomendioak lagungarriak izatea zure lehen analisirako. Ondo izan eta laster arte.